Ey. Y epa, John. Opa, ey. Joder. Eh? Ah, sorpresa, ey. Hala, bambilla. Oye, ore, bat, eh. Hemen gizon saritu. Zemuz? Ondo, jode, no, arro. Kiston arrotasunan, jode, sentitzei hau, herrian. Jode, ze abiz. Sari bat, beste natzetik. Bidaiti bueltan, hala, bambilla torne, ez da... Pixka, ja, pentsatzi, ja, txianeteko pixka. Guraso lanetan, ez? Noiz benka tarti hartzen da, ez? Tartek hartu, berda, hartu, berda. Pikain, bikain. Nuen, zemuz? Mentxe. Ikusiuz, kontzertu eta kriston saltxa bain, ba, ez? Ba, abenduak goita bian di, hau. Benito, dek iparaldeko lau ikastoren alde. Diru laguntzak eta galdu dituzte. Jo, ikusten nauki. Ondo, ize, bain? Eta ize, ze? Saria bat beste natxetik? Bueno, sariak bai, bueno, bai. Zerbait egin genean, eh? Zer, erintzako... Dexente, hola, itzan, mukizu, mukizu bat. Hola, bata, potxoko eta betaurreko egin. Betaurreko egin, ja, oi bai, harina, eta beti soseguz betia. Lasai, patxada, zondo, ondo. Ondo. Bueno, hala. Posten, eta, gurasoak eta? Ondo, bai. Martxan. Gure Juantxota, Kontxeta. Ondo, martxan. Atxona eta monan papera betetzen, nire utxuneak betetzen. Kristona Bai, bai, ondo. Ondo. Gusta. Ba, ez da, di, ondo, baituk edo, bai. Hala. Gustuko, ja, oso zer. Bale, bueno. Ongi etorri, gaurko urra handitan, korrentearen aurka nabigatuko dugu. Modu asko daude, oso modu desberdinak, ohitura, are tradizio deitzen dugun horri aurre egiteko. Gainera badira korrenteari aurre eginda ere, eginarren arrakasta deitzen dugun tokira ailegatu direnak. Urranditan eta korrentearen aurka. Nabigatu nahi alduzue gure gaurko protagonistekin. Etzen den zure bidai horretan, ziklo bakar batean etenik ez duena. Eta hitak, ane, segatik egiten desu zuen bertsolaritza. Ez eus amerikanada batzuk egiten, baina oeno! Eta ne, jok zeita, ba, bertsolariek ez dau parkean gaueko amarretan litroak egiten, zein godot, litroak zelin jasu! Eta, bueno, horrela. Holan. Aksidente. Txalaparta berrasmatzea izan duzu helburu? Helburu baino izan da behar bat. Norbaitek ateak itxi dizkizue etzadetelako nahikoa buruak. Norbaiten nahi baldin badu txalaparta tradizionalago bat, edo bueno, jotzen duzu zenean badaki zein diran hori egiten dutena ez da. Gu momentu honetan 16. mendean bizi gera, 16. mendeko baleontzi eder bat eraikitzen nahi gehalako, eta erabaki genuen jatorrizko materialekin eta jatorrizko tresneriarekin lan hori burutzea. Garai hartan 7-8 hilabetetan egiten zuten, oso azkar, guk 6 urte beharko ditugu. Eskedantza tradizionalean gertatzen dena, askotan ez dela ezer erakusten, zer sentitzen duzun, edo ez dela erabiltzen, edo ez da bintzat erabili izan hortarako, zerbait gehiago kontatzeko, baizik eta bakarrik gorputza nola jarri, hanka noraino igo. Baina batzuetan ere izugarrizko kargak hartzen ditugu, tradizioa berpentsatu, berrasmatu, hartitzagun gauzak ere naturaltasunez. Kaixo, hostia? Nos. Zemos? Ondo. Ondo? Zemos, onda. Ensa joaketa, dena konto?
ez daula zaixio, ondo. Neketuak? Bai, bueno, pues guan bazkatuta. No. Ondo, bai, bai, bai. Ondo, bai. Zauketuk, bai. Umiak, ja bazkatu dute. Undia, ja? Bai. Eh? Guan ikastora ara mairi eta gero xalbatera baita. Zarri eta sona, eh? Bai. No. Ni azkarre, beti bezala. Bai, bai, beti. Gaur gutxi bilera aukaguz. Nik ikasi nuen etxeko zukaldean, dantzatzen, eraitakin. Oiazuneko jaitan, taula eta atzen ginen dantzatzea. Eh? Fandango tarinarin eta... Ere, ba, eske, deitik dute, ETV-ko programa hau. Gabon kantea gaua edo. Eta kantatu gorde edo, azken dantza. Bueno, pues batzutan etortzen da alain pozpozikan eta bilek jartzen gara zukaldean dantzatzen. Bai. Ai, hor, ni oso errez jartzen izan zara, ai. Ongi etorri, Maia Zein familiartera. Hemen dira Kontxi eta Juantxo gurasoak. Hau da Jon, seme nagusia, Kukai Dantza Konpainiako dantzari, koreografo eta zuzendaria. Jonen parean, Vanessa dago, Kukai Konpainiako dantzaria eta Jonen emaztea. Hiru semealabaren guraso dira, gurekin gaur siesta botatzen txikiena dago. Eta ona hemen Alain Maia, Kukai Konpainiako dantzaria eta Jonen anaia gaztea, 8 urtez gazteago. Dakizuenez, aurten Kukai Konpainiak Max saria irabazi du, arte eszenikoen sari nagusia Espainia mailan. Oskara izeneko ikuskizunaren bitartez lortu dute. Nire ikasleak bakite dantzaria naizela, askoz gehiago ez. Eta nola guaztenen atako gehan, bueno, bomba, eh? Momentu honetan, ja idolo banez. Bueno, eski azkenien ere, eta sariak eta dia oso zure mundu txokoak, eta, bueno, ez, guai dago, eta, ez? Harta, guztaz bere gauza, gertatzen zaigu ere, Bitero Eugenian dantzatu, eta ez da zer gertatzen, eta dantzatzegu hemen herriko kitaldi batian, eta jende batek ez gaituna normalian ikusten, eta juin dezuena kristona da. Zorotan igual premioak, eta gu enteratzen gea, gure munduko jendea, baina zuk jutentzea orain errenteira galdetzen diozu, ba, ez dakit non biziten beste batek, ez dakit, dantzaria zeanik, ez da, beste mundu batean guztiz kontrakoa. Guri bertan, guri bertan. Osa, niri galdetzen diazu orain, zein den Premio Nacional de Cine, eta ez dakit. Horre bat izan. Eta hori, osa, zaudela hor, orduan, ba, normala. Gizartean za, telebistan atatzen batzea, pum, famoso. Sei urte zituela ekin zion Jonek dantzatzeari Errenteriako Ereintza dantza taldean. Euskal dantza tradizionalean abiatu zen eta 2002an sortu zuen Kukai Konpainia, duela 15 urte beraz. Oskara de Kukai dantza. Jon, lehenik eta behin, zorionak. Eskerrik asko. Espainiako sari, dantza sari nazionala. Espero zenuten horrelako zerbait? Ez inundik inora, eta, bueno, ez espero ez da planteatu ere, ez inoiz horrelako zerbait iritsi daitekeen, gainera ez duzten iristen daen gauza bada, telefono dei bat jasotzen duzu, eta hori jakinarazten dizute. Uste genuen izango zela Europako saria, baina, bueno, Espainiakoare konformatzen geha, eta rotasunez. Bitxikeri bezala, ba, orain adibidez hipoteka bat eskatu beharra daukat, eta bankora jo nintzenean, nire lanbidea zein zen galdetuta, ba nik san nien dantzaria nintzela, eta bueno, aurpegi arraro xamarra jarri ziaten, eta san, eta nun dantzatzen duzu, eta bueno, Kukaien, eta bueno, ondo doak izu gauza orduan, ez? Orduan pixka lasaitu zen, bankoko langilea, bai. Eskuakin jango, eta. Bai, claro. Bai, bai. Nire. Galdetzen dugu guri. Bai, nire. Familia Basatis, tio. Atxo bello, axal, ez que, bueno, vale. La baina bat dugu ere. Esaten zuten, ez zakatela bate klase.
Zergatik diozu inoiz ezin dela espero horrelako sari potolo bat? Ba, palmaresa ikusten duzu esate baterako, ba, lehen sari nazionala Antonio Gades izan zen esate baterako, eta hor ikusten ditudanean, ba, ez dakit, ba, Marcos Mora Ubera, lankide izan duguna, Cesc Gelabert, Sol Picó, bueno, ba, izen oso handi eta oso potoloak, ba, bueno, ba, nik gure burua, ba, urrun ikusi izan dut beti, ez, haiekiko. Eta ez daztu behar, gure lana abiatzen dela euskal dantza tradizionaletikan, sormen garaikide bat sustatzen dugu. Hortikan abiatzen den proiektu baten, bueno, ba, garapen hau izan eta, bueno, ba, errekonozimendu hori izatea, bueno, ba, ba, sorpresa puntu bat ere eragiten dizu. Jon futbola nahi zintzen ere bai, eta, bueno, beti irakasak esaten zion, utzi behar duzu futbola, zeratik dantza hori oso gustora, eta oso ondo izea, eta utzi behar duzu. Eta bilekin jarraitzen zuen, alako batean, aka buskatu zuen, tibia eta perone, eta hor duen, akabo. Reala ondo, tio, zen dola, ostia. Bueno, oain goz, bai. Arra, aguantatzen zuten. Pena, ostia, Bautista konbokatu gabe, ostia. Ja, tio, justo kasualia, eh? Ah, bueno, Bautista, Jon Bautista, futbol jokalaria zari dira anaiak hizketan, aspaldiko partez Realean jokatzen ari den errenteriar bakarra. Por uno cae del pueblo, joder. Ya, tío, desde cuando no hay uno decente. De Zamora. Desde Zamora. Taldeak bere egoitza errenterian dauka, jaioterrian erroak mantentzeari garrantzia handia eman diozue? Oso handia, niretzako ezinbestekoa da nonbaitekoa izan, erroak nonbaiten ondo finkatuta euki eta hortikan aurrera funtzionatzea, ezta. Nolakoa zen txikitan? Txikitan, mutiko lasaia, magiola temple handikoa, zarata gutxi, beti bere lekuan, oso diskretoa, hola, sosego handiko mutila. Zeintzuk izan ziren zure lehenengo irakasleak, gogoratzen dituzu? Markatu zaituzte? Bai, noski, ez direnio izazten ikuste, ez? Horrelako irakasleak, nire lehenengo irakaslea Xabin Lasa izan zen, urteak eman ditun berarekin, eta gerora, ba, Angel Mari Elkano, Mikel Koka, Marian Bravo, Biarritzen, Biarritzeko Dantza Konservatorioan ikasten aritu nintzen pare bat urtez, eta, bueno, Koldo Zabala niretzako pertsona oso importante bat izan zen, dantza tradizionaletikan abiatuta, hortikan beste ikuspegi bat ere izan ezakela, ba, bueno, lagundu zidan Koldo ezagutzeak horretarako. Bakarkako dantzari gisa, 1987-tik 2005-era bitartean, entzun ondo Jaun Andreok Jon Maia 7 aldiz jarraian izan zen Euskal Herriko aurreskulari txapelduna. Ez naiz pertsonai benetan lehiakorra, baina egia bolada horretan, ba, inertziak horretara eraman ninduela, eta 11 urte nituela, lehenengo aldiz antolatu zen, hemen errenterin gainera, Gipuzkoako aurreskulari txapelketa gazte mailan, eta nik egia esan, inoiz ez nuen planteatu nola dantza egiten nuen ere, baina egia esan, aurkeztu ginean, taldekide guztiak, orduko irakasle Xabin Lasak animatuta, eta, bueno, ba, Gipuzkoako txapeldun irten nintzen. Hasieran Gipuzkoakoa eta segidan esan bezala, Euskal Herriko aurreskulari txapelduna 7 jarraian, 1987-tik 2005 arte. Ni juten nintzen Katiuskakin, Katiuskak erantzi eta... Eta zapatila jantzi. Gogoratzen naiz, gola batian, futbolista trajeakin, futboleko botakin, erantzi ensaio gelan, eta, bineo, futboleko mediak intan ensaiatzen nun.
Eta entzate guatzen, pasaia nola zeon futbol txapelketa hoi? Furbito. Furbitokoa. Erentzako ensaiotik atatze ginen, topo hartu, iritsi ja partidu hasia zeola eta partiduan sartzen ginen, ja partidu hasita zeola, inkorporatze ginen. Gure mailak ezaken du, zartzen gotza jarri. Mailak arazo nonbait. Maia abizena duten entzat izan ezik. Txantxa dirudi, baina ez eitzen euskeria, eta ez eida adin jakin batetik aurrera, ba mutiko dantzariek mailak jantzi behar izatea. Orduan, izan ziren jendia, kostatzen zailela maila jastia, Bueno, otxura falta. Guri harrapatu zuen aldaketa hori. Aldaketa, bai. Gure kuadriako jende batek utzi zuen. Bai, ez bat, mutiliak. Haro, zin, pentsa, gu pasa ginen. Itetikan, Bai, bai. Alo burro, oza, iritsi jun eta esto, apatian, amaika amabi urtero nintun, baleteko irakasle bat, barra, maiak ez egin ze, gure adineko jende pila batek utzizun. Jon Maiaren kuadrilako askok beraz, dantzatzeari utzi zioten, besteak beste, mailak direla eta. Ikasle abitu dela mutilak, ikastolan esaten dietela, hori nesken gauza da. Bai. Eta gure lagunen semeak eta orain tokatzen dela, osea, jun ez jun, rolloa da, ze esango dieten. Osea, nia zintzela antzan, sei urte egin berrogei ditut. Osea, ondela hogei tamala urte, baino atzeago gau, bain. Guk inoiz ez dugu, ki mutila izan tan dantzen dugu supernatural izan da. Bai. Osea, gila errenterin jendazko duten dula... Hoi izango nun, herri honetan igual naturaltasunez zera bain izaten da. Nik inoengo momentuan ez dut izan... Komplejoika, mutila zera ala. Ostia, gaur egungo gurasua gura dinekoa dira, Desan ez diala... Bueno, bai, baina eske... Beti dago ezki, baina, ose, gure adineko norbait... Zuhasa zaituzun mezu esternoak, o telebizta dela, o programak iragarki edo zer, hori da, eske hori fomentatzen da. Bai, baina ez hori bakarri. Baina daude, ose, eredu osarriak, neskak eta mutilak. Neskak izan arrote modu ontakoak eta mutila modu ontakoak. Baina, zuketxean horreik, entzen badio zuindarra, aurrak ez du hori jasoko, baina zuketxean gainean. Jasoko duan, eza. Zu posile zu lausotu mezu hoi, baina jasoko duten gabe. Osea, zabur buka batean bizi. Ez da burbuja batean bizi, ez duk etxien erabat naturaltasunez erabiltzen badezu. Hombre, homoseksualtza eta askotan jo baituzte, baina ez da hitorreati. Ez da hitorreati da, no? Filipoia. Ia, ia. Dantza tradizionaletik haratagoko lehenengo esperientziak nola iritsi ziren? Jakukairen baitan. Hasieran nik irudikatzen nuen ura etzan oso garbia, ez da? Oso garbi naukan gogoa handiak nituela, ez? Nik ordura arte ikasitako horrekin zerbait egiteko. Ez dakit Jonek ere buruan bazun noaino iritsiko ginen, ez dut uste han beste hainok ikuspegi jaztakanek. Alain, Urko, Ibon eta Eneko, urte luze hauetan taldeki izan ditudanak ikasle nituen gara horretan, eta bueno, ikasle oso, bueno, oso doaitxuak eta gogo handikoak, eta bueno, ikusien jo, igual beraiei proposatu ezkeo, saiatu gaitezkeolako zerbaitetan, ez? Jonen anaia izatea da, esan dezun bezala, Jonen anaia. Egia etiketa hori askotan jarri didatela, azu Jonen anaia zea, eta bai, Alain ere ba naiz, baina Jonen anaia ere. Eta egia doaitu naizela. Erosago sentitzen ez bigarren plano batean, lehenengo plano batean baino, egia da beste askotan pentsatu dezake dela, denak Jonetaz goatzen dira eta niretaz ez. Izan daiteke, baina ni nire rolakin eroso nago, nik nahi detena egiten dut, gustora nago horrekin, eta kanpokoek ze esaten duten edo egiten duten, egia esan ez zaitu egia sola. Aizue, Jon, hiru alardo gutxi, nahi zu infusioa? Ez, gero hartuko. Gero hartuko zute? Zuban eza, nahi zu infusioa? Azu Jonen anaia zea, ea bere mailara iristen zean, eta olakoak etengabe entzun izan ditut. Aurretik, metak jartzizkizu norbait eukitzeak, zuri ere gehiago saiatu erazten dizu horra iristeko. Egia da baita ere, azkenean gu gatozela dantza tradizionaletik. Eta dantza tradizionala herrietan, osa, onartua da, sumitua, egon da, orain ja azken ere dut baitu, baina egia da... No, ni ez dut nago horrekin. Osa, normala izan dela herrietan dantzatzea, orduan, gurea izan da, nola hortian etorrikan, gero izan da pixka evoluzioa, osa, jungea beste mundu batzutan sartzen, baina hortik etorri eta.
Horri adibidez juten itzanean baleta egitea Baionara edo Donostira edo, ginean bi maksimo hiru mutil. Bai, gaine. Eta bi hemendik juten ginean, horra adibidez entorno horietan bai sentitzen za diferentea. Jarraian ezagutu dezagun Jonentzat dantza tradizionaletik garaikiderako bidean ezinbestekoa izan zen profesionala handia. Berehala lagunarea handiagoa bilakatu zitzaiona. Jon. Hey, opa. Zumuz? No, zu? No. Gainan. Bai, pixkat aurreatzen. Earki. Neretzako oso importante izan zen Mireia Gabilondo ezagutzea. Ba, berar izan Juan Mari Beltranen urrengo disko izango zenaren aurkezpen batzuk prestatzen. Nila balen bilen taldetxo bat osatzearen ideia horrekin buruan. Mireia, noiz ezagutu zenuen Jon Maia? Bai. Bere alakoa izan zen konexioa? Bere alakoa baietz esango nuke, baina hasieran onartu beharra daukat, oso gaztetxuak zirela denak, eta orduan ipiskat izutu egin itzala. 16 urte genitun, ondoegi ez genekin nora jungo ginean, eta nik uste, inozentzia horrekin, sartu ginela proiektuan. Alain jargara horrekin ikusi dut gainean, esan ez ez egin zutripa barrukaldea, kanpo derren barrukaldeak. Bueno, ondo egin da, oso argal dago. Guapo ikusi dut, espaldi ikusi gabe. Alainek buruan zuen tumorea gainditu du berriki. Iaz, ezin izan zuen dantzatu. Neko jota neon, gehien gustatzen zena ezin nuelako egin. Eta, emanaldi berezi asko izan genitun. Tartean, 15. urte horren ospatzeko Euskal Herriko hiriburutan egin genitun emanaldiak. Eta nik ezin izan nuen parte hartu egu guzti horietan. Eta pena handiz neon. Baina, gero egia da, bai Kukaiko lagunek, bai gurekin hainbat proiektutan parte hartu duten lagunek, kuadrillakoek, dantzataldekoek, bideo bat egin zidaten ni animatuz, eta egia esan izan zen momentu bat, esan niela, enun pentsatzen hanbeste maite zen iatenik. Bazurekin, txikitatik logela konpartitu duen pertsona eta zurekin hasi izan dan pertsonak elkar begiratu ere ez dugun egin behar, segurazki jakiteko bata eta bestea sentitzen ari dena momentu horretan edo bizipen hori nola izaten ari den, ez? Bide hau elkarrekin egitea tokatu zaigu eta oso gustora egia esan. Gurasoek nola hartu zuten biak hontan sartzen zinetela ikustean? Biek kazetaritza utzi, biak dantzan sartu, ez dakit, haiek erantzun berko lukete, segurazki. Bai, Jon etorri zen, hola eguardi batean, eta zerbaitea aipatu behar izutet, eta hori, intzein zula Martxelorekin, Martxelor Tamendirekin, eta eskatu zula, proa nahi zula, beha barruan bazaukala zerbaitea, eta nahi zula probatu, dantza munduan. Jonek eta Alainek kazetaritza ikasi zuten. Jon Euskaldunon egunkarian ari zen lanean, dantzara jauzi egitea erabaki zuenean. Eta egia zanik, bela esan esan nion, pues bai, 24 urtekin, bizi modu guztia duzu aurretikan, eta holako gauza egin inbar dira. Gero aitak eta eguen ingurukoak, lan utzi behar duzu, bakizu, soldata fijo bat, ez dakiz erdu, alabentura jungo zea. Utzi nuena, baina urte terdi lehenago edo ja erabat erabakita naukan, eta berbalizatuta ere banaukan. Gertatzen dena da, berbalizatu nuen egun horretan bertan, gabo horretan egunkaria itxi zutela, eta ni orduan egunkariko langile nintzen, orduan horrelako egoera batean, erabaki nuen orduan berbalizatutakoa berriro barrura sartu, eta beste lankideekin egoera zail horretan, uste egon beharra, denak egon beharra genuela. Orduan, transizio egoera horretan aritu nintzen, egunkariko beste lankideekin, berria sortu zen,
berrian urte bete egin nuen, eta uda horretan ja bai erabakia behin betikoa izan zen, eta ikasturte berria hasi nuen, baina dantzan eguneko egun buruan eukala. Zuk esango zenuke Jon Maiak bere burua askotan berrasmatu duela? Ba ez dakit bai edo ez dan erantzun. Eske ez dakit berrasmatu dan edo oso konstientea izan dan horrekin. Ulertzen diazu, orduan, bai, zu zertzaren, zer daukasun, baldin badaukazu ze hori, garbitasun hori buruan jakiteko, nik hau daukat, edo hau naiz. Eta ustot Jon hori dala, eta oso garbi daukala berak zer daukan. Eta orduan horrekin egin duena. Hori berrasmatzea da, ba, ez dakit, ulertzen diazu. Osea, nik ustot berak daukan, zera, podere hori, indar hori, dala berak konfiantza handia daukala bere gane, esango nuke. Dantzari onak izateaz gain, musikari onak ere badirar. Respetu eskasa zabaltzen sobera, bideon bakarrean ez arriz norbera, gure aldera beti ez gaitezen lerra, elgarre respetatuz uruntzen dahera. Erritmoa oso barneratuta dute, orduan egia da, gure edozin proposamen, haizu, hemen makilekin ritmo mantendu, beste inkluso melodiak, tutuekin, bambuekin. Hau ja, hemengo bambua dira, baina bai, ekarri nituenango. Eta nire horrekin ez joinoiz. Zuen aurrean, Jaun Andreok orekateekiz txalapartari entzutetsuak. Gaur Arkaitzek eta Mikelek Igorren bisita jaso dute. Zer, saietxo bat iten dugu? Ba, iten dugu. Hau, bai, arre. Ba. Zuenez, Igor Otsoa Oreka TX-ko sortzaileetakoa dugu Arkaitz Martinez de San Vicenterekin batera. Duela urte batzuk ordea, Mikel Ugartek hartu du Igorren tokia. Txalaparta berrasmatzea izan duzu helburu? Helburu baino izan da behar bat. Ze? Izotzezko txalaparta bat. Ostia, hemen neke ezin dezake, bea, Laponia, bea, guazen. Iritsi ginenean arera esan zegoen, bueno, baina ze izotz klase nahi duzuen, ze kalitate, hortia, izotz kalitate. Zegurra hola haine eskutsillo bat egin, ez da... Ostia, polilla galituko ya, eh? Ego jotzeko bat egin. Mika guintu ikopon. Badakizu zerbait efimeroa dela, ezin dezulako etxera gueltan ekarri txalaparta hori. Orduan bizitzen dituzu gauz batzuk instrumentoarekin, esatezu, hau, hemen joko dugu, eta gero hemen gelitu gara urtuko da, eta sakabo, no? Zer aportatzen dizu ekukaik? Batez ere, mugimenduan ikustea musika. Zuk musikan sentitzen duzun hori nola, zen mugimendu daukan horrek ez da.
zertan esango zenuke izan zaretela berritzaileak, kukai eta oreka? Neri gustatzen zait nola bizi degun, bai dantza eta bai musikarekiko degun harremana, ez da? Hori gustatzen zait. Eta oso ezberdina gera, kukairekin beti pelea berdina dugu, eta da, joe, kontzertua bukatu eta korrika etxean, ostia, ez dira, trago batzuk hartzeko, oindik ez dugu parranda bakar bat egin kukaikin dezentia, ez da. Kalean jotzen hasi ginen txalaparta, ez da, hori, kriston... Guretzat kontra esan handia zeukan ere, txalaparta kalean jotzen eta eskatzen, txapela pasatzen, ezta? Eta batzutan puskatzen dezuenean koherentzia hori, gauz berria deskubritzen dituzu, ezta? Orduan... Norbaitek ateak itxi dizkizue etzadretelako nahikoa puruak. Ez, txalapartari mordoxka bat gara Euskal Herrian. Orduan, norbaiten nahi baldin badu txalaparta tradizionalago bat, edo, bueno, jotzen du zuzenean badaki, zein diran hori egiten duten ez da. Tradizioa mantenduko da, disfrutatzen baldin badugu eta gozatzen baldin badugu. Eta hori txalapartak badauka, orduan, helburua zen jolastea. Helburua disfrutatzea da, gozatzea. Zagit, buru atortzitzait horrein adibidez Piteran Sorena. Beakin ere jone garremana du, eta nik ere izan nuen beakin harreman estua. Eta beti esaten zian, Ielkano, ez dek posible. Txistuak ze bilakara izan duen, eta zuek horrein dik dantzen, ez da ho hemen gizon emakumerik, dantza horiei bilakara edo garapen bat emango dionik, hogeita bat garren mendera, egokituko dunik, eta Jonek, nik uste dut, orduan buruan genuen guzti hori lortu duela. Aber, badao jendia, zaiola gehi gustatze, lehen obeintzat, oan ja onartzen dute, baino bai izan zen, hasi eran, tradiziotikan oso desberdin egiten zutela, baino beti esaten dugu, eta Jonek askotan jartzen du. Osa, sukaldariak, innovazio eta dena oso ondartzen ditugu. Taloko gozetan, ba, geha, poko recelosos geha. Eta dantza taldean ez zeuden zalantzak? Adibidez, laroiko markadan, inauteriak indarren jarri zirenean edo berreskubatu zirenean, gure asmoa izan zen, guazen inauteriak konparsak antolatzerakoan, ba, munduko beste dantza batzuk ez. Tangoak diela, zirtakiak diela, pasodobleak diela. Eta horreku egin nuen, pasodoblea, hau dantza, euskal dantzak da! Ez, pasodobleak kalera eramatea gatik, da ingurua ez bat zegoen eroso, inguru jakin bat, ba, Jonen sentitu duela, berak, ez, ba, bilakara honetan sentitu duela, horlako erreakzio batzuk, ez. Baina batzuetan ere izugarrizko kargak hartzen ditugu, tradizioa berpentsatu, berrasmatu, arditzagun gauzak ere naturaltasunez. Eta nik honitzen dantzari horietaz maite mintzen. Etengabekoa da ikasketa prozesu horretan zurekin daramazun hori influentzia handi bada, noski. Baina gaur egun influentzia bada dena. Eta ikusten nola ari zian ezitzen eta heldutzen eta orduan eretzako opari bat izan da. Kukairen berrasmatze prozesu horretan, inoiz leporatu izan dizuete tradizioa traizionatu izana? Ez dut horrela bizi izan. Agian egongo da hori esan izan duenik, baina kontrakoa. Eszenatoki askotan edo herrialde askotan edo publiko ezberdin askotan deskubritzen ari dela hizkuntza bat edo dantzakera bat guk egindako lanaren bitartez.
eske dantza tradizionalean gertatzen dana askotan ez dela ezer erakusten, zer sentitzen duzun edo ez dela erabiltzen edo ez da behintzat erabili izan hortarako, zerbait gehiago kontatzeko, baizik eta bakarrik gorputza nola jarri, hanka noraino igo. Orduan, ni etorri nintzenean eta pixkat hasi nintzenean gauza gehiago eskatzen, ba hor pixkatxoa beraiek urduriago jartzen zian, baina ikasten joan zian eta oso ondo esango nuke. What a morning, not enough! El referenteak, eskena femenina. Venga, banoaz. Venga. Nik lo, zuk nananan, elkarrekin edo non. Irrik, niri zer dilik itzazalean, zure deia dut odolean. Ez jakitea zer zaren, ez? Nahi izatea gauza batzuk eta ikuste igual zuretzako ez direla. Aizialdia egotea binkulatuta politikarekin. Horrek niretzako bai egiten dagoela zu korrontaren kontra joatea. Gainera, neska izan da, txikitxoa izan da, potolita izan da. Adeikorra, eta gainera ez gustatzea bestek nahi dutena egin eta zure egitea zuk nahi duzulako egin, nik uste hori jartzen duzula gauza guztia kontran. Zuekin Ane Guria izeneko kantari gaztea, Bilbon jaio zen eta Durangon bizi da. Euskaraz rapeatzen duten emakume bakarrenetarikoa. Duela bi aste banden leia irabazi du. Zer da Ane Guriarentzat nork bere burua berrasmatu behar izatea? Ba, berrasmatzerena ni ustez da balorean jartzea show bat eskaini dezakezuna. Eta bidai bat dala soa. Orduan, ni ulertzen dut nire soa buffet libre bat izango bazen bezala. Orduan zuzuaz, eta aukazu lehenengo platerra. 20 minutuko barrelako gauza lasaia, orain egin otor perkusio afrikarreko sokoleko neskekin. Gero hasten zara igual rap pizkat puristagoa, baina karo, raperoagoa datuz ez dute, nik abesteko gaitasun aukarek, ni rapera ez naiz, eta gainera, buen rollito dagoa danez, eta ez nazen ez rapera hori tio katxarruekin, hemen eta ferranearekin, pues igual, ba, bueno, baina hori. Harin baino harinago egiteko akentzeko, bero santetzen dodana oilortzeko, ikuste zinadan zure ari jarraika, pertsioz beteta, dituk nik arazoak amaika. Basoaz, bidai batean, eta azkenean igual pertsonek ez dakite zer ikusi duten, bietu, hasi ondo pasatu ditugun, ordu eta erdi, bi orduko show bat, eta esperientzia bat bizi izan dugu. Baretasuna da, zure ondoan erdezten dudana, irrazionala da, zure villanoa itxututa erabat. Ordan, birrasmatzearena, nik uste igual ilusioa ez galtzea eta denbora guztian egiten duzunari, ba, bai, energia implikatzea, osa sartzea. Azten eta maitzen den zure bidai horretan, ziklo bakar batean etenik ez duena, momentuan ez dutzak ele anan ezer behar, edertu nabil ni zure bezapean erreta, gutxinak adena azten bat bakinan iblaitzen ez eta zonean, kontrola galtzen, nire buruari jak, ez zure faltari ah, ez amurta zonean, arnaza hartzen, gozo, epe-lepe, gozo, kulunkatzen, gozo, epe-lepe, gozo, kulunkatzen, ni no, zuk no, elkarrekin edo non. Nik no, zuk no, elkarrekin edo non. Nik no, zuk no, elkarrekin edo non. Nik lo, zuk no, elkarrekin edo non. Lo dio, oso bai dago.
berrasmatzen ibiltzen gera egunero, arkeologoek eskaini zizkigutelako plano batzuk, esan ziguten ara itsasontzia horrelakoa da, mehatzen guten esan nola egiten zen. Orduan guk ontzigileak gera, guk badakigu orokorrean itsasontziak egiten, baina gero planoan sartu gera, saiatu gera gari hortako euskal ontzigileen buruetan sartzen, eta horrela lortzen nahi gea itsasontzia egiten, eta bai, netza da sekulako abentura. Berrasmatzen ari direnen artetik, ona hemen Albaola Itxas Kultur Faktoriako lagunak. Pasai San Pedroko ontziola honetan, 16. mendeko euskal itxasontzi baten erreplika egiten ari dira. San Juan izeneko baleontzia, 16. mendean, Ternuan, Kanadako uretan ondoratu zen galeoia. Hor badia Hollywooden dauden film asko, ez? Master and Commander eta Moby Dick eta olakoak, bueno, historia gertutik begiratzen baldin bagu guria, konturatzen gera, oraindikan errealitatea fikzioa gaindituko duela, ez? Zalantzarik gabe. Gu momentu honetan 16. mendean bizi gera, 16. mendeko baleontzi eder bat eraikitzen ari gelako, eta erabaki genuen jatorrizko materialekin eta jatorrizko tresneriarekin lan hori burutzea. Pixkanaka, gure eskontziak ba, desagertzen joan dira, ez dira gehiago egin, beste ontzi motak egin dira, ez, beste materialekin, eta ofizioa bera ere ba, galtzen joan da. Orduan, gu ere danok, pixka bat ikasten joan behar izan dugu. Zemuz, honesto? Bai, zemuz, ondo dira? Bai. Bora biltzen ari naiz, a ber, nola biltzen den. Zasen moz funtzionatzen du? Ba, nahiko ondo, bai, nahiko suelto da bil, eta soka ondo dago. Ba, ondoska bat egin behar ditu, osea que... Bai, poliki. Ba, hori, bora biltzen pixket, eta jarraituko dugu. Garai hartan, 7-8 hilabetetan egiten zuten, oso azkar. Guk 6 urte beharko ditugu. Naiz eta ba, erramienta ba, modernoak ere erabiltzen ditugun. Hasi ginenean honekin, ba, pixka zorotzat hartu gintuzten, komunikatzen jakin behar da, bakizu finantzak eta bilatu behar dira, jendea formatu behar da, efin, hemen lan asko egin behar da, azken finean hau erakusleio batean jartzeko, ez? Bisitari asko etortzen ari dira gero eta gehiago. Gure asmoa da paseiatik Red Bayra zeharkaldia egitea. Urrotzak dira, izotzak aurkituko ditugu Labradorreko kostaldean, Groenlandiatik oso gertutik pasa behar degulako. Oraindik ez dakigu zeren aurrian jarriko geran. Euskal Herria izan da baso bat eta itsasoa. Eta bi mundu horiek hemen ontziolan uztartu ziren. Eta horrek albideratu zuen, ba, euskalduna ba, sekulako enpresak alegin izatea, Elkanoren balentria hura, baleazalena, Urdanetaren pazifikoaren ulertzea, zeintzua ematea ozeanoei, hoi dena hemendikan sortu zen. Euskaldun bidaiariak lehen eta beti. Kukai taldea berriki Etiopiako Addis Abeba hiriburuan izan da, hango dantzariekin kolaboratzen.
Eta tokia eta politia edo... Hori okerrona. Eskari zabe ba, ez dago ezer. Benetan. Bueno, txabolak eta jendeak alian bizitzen. Claro, gero adibidez Etiopia oso polita omen da, eh? Claro. Ni pena horrekin gehiatu nahi, zeka behar ongea lanian etnietako gazteekin. Bueno, ba hori, politena. Ba, baina nik uste polita izango zala, gu jutia haien lekuetara. Yeah. Bueno, claro, askoz luzeagoa da, ibili berko genuke pila bat bidea jatzen eta ezin zan. Datorren urtean hori. Zer sentitu zenuen Espainiako dantza saria jaso zutela, bai, jakitean. Ba, kriston emozioa, pentsatzen duzun bezala, bai. Negar baten jarren nintzen, behaiei segituan deitu nien, behaiek ere nire deianen zai zeuden, noski. Max sarien 20. Gala, hasi aurretik Kukai dantza taldea jasotako 7 izendapenekin jolasean ari zen, zenbat sagar etxeratuko zituen amesten. Por Oskara! Oskara! Hirutan entzun da ikuskizunaren izenburua. Dantza ikuskizunik onena, dantza talderik onena, eta jantzien diseinurik onena Iraia Oiartzabali. Eskerrak eman ondoren Jon Maiak goratu du duela 80 urte, Gernikan herri baten sarraskia egin zela. Izan dantzari, bizi dantzari, dantzatzen duen herri bat ez da inoiz hilko. Gora herria! Zurea sentitu zenuen pixkat sari hori? Bai. Igual gizki dago esatia, baina estia semeak, ze ez daukate dade hori ere, hortxe, baina ba, alabari zerbait ematen diotenean baita ere zurea sentitzen duzu, ba, zurea sentitzen duzulako alaba, ez dakit. Ba, posa zeuregan aino etortzen dalako, ez, posa hori. Nabaritzen da, behaien aukteo zio beti betetzen dira, jendia txalotzen dituz pila bat, kalian gelditzen dituzte, galdetzeko saria jaso dutenean, eta bai, ez, oan nabaritzen da, jendia maite ditutela bai. Bua, arrakasta. Niretzako arrakasta da historia kontatzea eta betortzea pertsona bat kalean tezatea. Ni badakizun hor zaren. Kaixoan enaiz eta zu. Eta behitu, ni goizeko zeitan altzaten az, eta zure abestia irrikitan motxoa pasatzeko power guztia ematen dozte. Tani, ostras, ziundo. Hori da niretzako arrakasta. Gozatzeko eta disfrutatzeko eta plazer hori topatzeko aukera izateakin, 20 urte da gero. Hori da arrakasta. Arrakasta gainera, arrakasta nik uste hemen errez joaten zaigula. Saria jaso eta bi egunetan goatuko da jendea zutaz, baina gero bat gehiago zea eta lanean jarraitu bortezu, ba, maite duzun horrekin bizitza aurrera ateratzeko. Exitoa bakarrik egin nahi izan ezkeo, ba, bankoak egingo luketela, guk egiten dugun lana, ez? Jende asko dago eta zuk egiten dezuna norbaitiri iritsiko zaio. Eta jende askori iriste hortan, ba, nik uste bidean jende asko galdu indala, esango nuke. Suena.
lágrimas salvajes contra el ventanal. Como todo lo imposible de explicar. Quiero verte pequeña luz azul. Guk erreferente batzuk eduki ditugu, orain gazteek ere nik uste erreferente batzuk badituztela, eta nik uste Luzaroan Errenterian dantzak osasun hona izango duela. Eta niretzako aurten adibidez oso polita izan da ikustea, basarien ondoren, herrian ere jasotako guztia. Niri oso unkigarria egin zitzaian, Valentziatikan itzuli ginenean, nire idea zan, bueno, jazta iritsi geha, normaltasun hartu eta egunez egun martxan jarraitzea, baina izan ziren egun batzuk ezinezkoa zala. Ezinezkoa zala, etengabe zinalako jendearekin deiak erantzuten, baina bere alderdi polit horretatik. Con las ventanas abiertas de par en par, para que no quede nada que explicar. Eskerrik asko. Beste zerbait gehitu nahi duzu? Que quiero verte. Plazer badela, saio batean parte hartzea nolabait berari aitortzeko zor diodan miresmena. Berari, bere familiari, bere taldeari, bere eginari. Nabaritzen da, miresten duzula. Alaxe da. Esparciendo toda su calma por la ciudad. Sentitzea jendeak proiektu hau berea ere badala eta konplizitate erabatekoa erakustea eta sentitzea ez sari hau irabazi duzu, baizik eta sari hau ekarri duzu, ez? Eta pixkat hori da transmititu zaiguna eta hori oso ederra da. Que quiero verte. Quiero verte. Quiero verte. Que quiero verte. Pasar la noche en vela y la vela recorrer como si fueras el río que atraviesa. Arrokeri puntu bat izango du, baina esatea, bere garaian landutako hazi horrek zerbaiterako balio izan du. Eta hor da horre gatzen zaizun kutxan, tak, gordeta, ez esan inorri, guretzat. Bai? Hora indan ontzat, esaten ari zara. Ez nago konturatu, barkatu,